Ez egia da, etortzezan, etxeta aita baino sustatzea. Arlama batez ere bati angustiosoa bihurtu zitzean, bazuzkan lagunak eta esatak, nire amala irakaslea, nire amala bokatua, nire aita da arakina, eta zure aita zer da, bueno da... Polita da angustio hori. Ez dizugu asko lagundu, angustio hori baretzen. Ez, gero laguntxar batek esatzen, nipakik zertzen, saltza bandera. Bai, eta esango nuke, euskalgintza bezala, euskal gizarteak orokorrean ere, badituela erronka berri batzu. Eta erronka berri horietan esango nuke euskarak hartu behar duela zentralidade osoa, euskararen gaia zentralidadea irabazi behar duela, euskararen normalkuntzari indar berria eman bat zaiola, urraiz berriak eman bat direla, adostasun berriak eta indartsuagoak bilatu behar ditugula, eta askotan ekatu gongo zela, zoru komun bat ere eratu behar dugu euskararen inguruan, hizkuntzaren aldeen, hizkuntzak aurrera egin dezan eta hizkuntza komunitateak aurrera egin dezan. Ze, hori ere badaukagu, gara. Une honetatik aurrera, nik uste bide gurutze batian, planteatzen zegoela, eta aurreko belaunaldian, lortu beharko genukela normalizatuta dauden hizkuntzen estatusaren aldeko urratsak ematea. Ze bestela bai izan genezake arriskua, eta da, ezagupena orokortu bai, baina erabilera handitzen ez den neurrian, Irlandak bizi izan duen egoerara atzera egiteko arriskua. Nik uste, hiru klabe daudela. Esango nuke batetik, gizartearen atxikimendu eta aktibazio soziala handitu behar dugula, administrazioaren eta eragile politikoen implikazioa handitu behar dela, eta areagotu behar dela, eta bi horien artean, ahalik eta adostasun eta elkarlan handiela lortu beharko genukela. Hiru ardatzetan esata. Eta maila individualera jetxita, iruditzen zaitere, lortu behar dugula konpromiso individualetara estea. Ezin dugu ahaztu, hemendik aurrera, belaunaldi bakoitzak erabekiko duela, euskara jarraitu, euskara transmitituko duen ala ez, erabiliko duen ala ez. Hori, belaunaldi bakoitzak erabekiko duen hemendik aurrera. Gurean bezala, munduko hizkuntza gehien zuenetan. Hori egingo da, baldintza soziopolitiko jakin batzuetan, baldintza ekonomiko, kultural jakin batzuetan, erabaki horiek ez dira isolatuki hartzen. Iparraldeko belaunaldi batek 50. hamarkadan erabaki baldin bazuen euskara ez transmititzea aurrengo generazioari, ez zuen erabaki bat-batean okurritu zitzaiolako. Baldintza soziopolitiko ekonomiko jakin batzuetan erabaki zuen. Baina, baldintzak edozein direla ere, belaunaldi bakoitzak erabakiko du jarraitzen duen edo zemendik aurrera, guk ikusi genezakeena, guzen bat biziko geha, beste daro urte, bueno, ez porai. Guk ikusi ahal izango duguna, hori izango da. Urrengo belaunaldia elean iztuna izango da. Jakingo ditu gutxi edo gehiago, okerrago edo beto, hiru hizkuntza, eta erabaki beharko du momentu bakoitzean, espazio bakoitzean, ze hizkuntza erabili. Horregatik, importantea da, euskararen aldeko autu hori erraztuko duten eta bermatuko duten guneak eta eremuak izatea. Horregatik dia garrantzitsuak euskararen animasunea, horregatik dia garrantzitsuak euskararen aldeko politika proaktiboak, horregatik da garrantzitsua euskararen erabilerarako eremuak sortzea. Iruditzen zait, hori oso kanpotik esaten den, badagoela Gasteizen eta oroak ere, nortasun eraikuntza berri bat. Nortasun berri baten eraikuntza horretan euskarak baduela bere garrantzia. Behar bada, euskaldunagoak omen diren leku batzuetan, euskaldunagoak direlako horrelakorik behar ez omen dutenez, bagian hobekuntza batzuk eta erabileraren askuntza batzuk ralentizatuago joan daitezenak. Eta gero, iruditzen zait, Gasteiz dela leku privilegiatu bat euskalki berri baten sorkuntza nolakoa izan daiteken jakiteko. Evidentemente, Gasteizen euskaraz egiten bada,
Gasteizko euskera zabaltzen joango da. Hemendik 10 urtetara, 15 urte izango dituzten gazteek izango duten euskera, izango da 21. mendeko Gasteizko euskalki berriaren lehen. Eta nolako izango da? Ez dakit, baina prebizio batzuk gain ditezke. Eklektikoagoa izango da, batutik gertuagoa izango da, erderaren erain gehiago izango ditu, baina izango ditu pieza batzuk bizkaieratik hartuta intuzo esango nuke ondago. Goierriko euskeraren aztarnatxo batzuk ere somatuko zaizkio, eta bai hortan, esango nuke ideia, mundu mailako esperimentu linguistiko bat bihurtzen nahi dela Gasteiz, ez? Dinon, oso ikuspegi murritza eta estua izan dugula askotan, gehiegitan, segurazki. Zer dan zuzena eta zer dan zuzena. Eta hizkuntza sormenari ate asko itxi dizkigula. Behar bada horregatik ez da arkot askorik ere sortu azken bola honetan. Eta irutxezek hori guztia baliatu behar dugula. Gasteiz izan ditik horretarako esperimentazio leku oso ona. Eta da, Asizkorekin eta Jonekin etorri izan ginean justu gara hartzeko itzaldi showak ematea, hemen jaso genuen material oso ona. Bai, besteak beste komplejo gutxiagorekin sortutako materialak zelako. Esan nuke sexualdetik hemen zegoen hiztegi sortu berria, puri-puri zehola. Zehola polita eta gaina bazion mix putu bat, eta hemen import-export linguistiko asko dago. Kontrabandista linguistiko asko dago, eta kontrabandua dago, eta batetik kartu, eta bestetik txapa dago, hori hona da. Alde hortatik, iruditzen zait, Gasteiz badala ere esperimentazio leku bat, gaina gauza bentaja dago kasue. Kenduta, jan, lo eta hola, inork ezin du esan eske hori etzan hemen esate. Konbentzio asko daude hizkuntzaren inguruan eta horietako bat da hizkuntzak literatura derrigorrezkoa duela. Baina nola konkretatuko zenuke hori Kike? Zer ekartzen dio literatura hizkuntzari zehazki? Nik uste literaturak ekartzen diola hizkuntza bati hizkuntza horren parte posibilitatea arakatzea. Ekartzen diola estandarra indartzea, ekartzen diola ereduak sortzea, ekartzen diola persona bakoitzak hizkuntza horretan gozatu, hausnartu, idea berriak ikusten ditu bere hizkuntzan eta bar eta bar. Eta esango nuke gainera ez bakarrik hizkuntza horretan sortutakoa, baizik eta baita ere hizkuntza horretan irakur daitekeen itzulitako lan guztia. Arazten dute. Bi beti ezagutu zaitu dute, bi fatxu eta oso gaiko, eta beti pentsatu dut zuko zari daukazula Euskal Duntzean eta Euskararen bidean, Euskararen borroka batera egiteko beti ezinbesteko dela baikortasuna bizitzari eta denari baikor begiratzeko. Eta nire galdera da, noiz egingo dugu elkarrekin saio bat. Goizalde, nahi duzu. Kaixo, Kike. Zua zara, benetan, Enrique. Biografia. Nire aitona zen Enrique Gorria Caballero. Gelditxo zezkit. Izena eta biak izenak. Gorria y Caballero. Zer Gorria, zer eskertiarra eskarlista. Bien. Baina, gero etortzen da, 13 urtekin, esatezu, hau, izen hau, espainola da, euskaraz jarrera da. Donon hasi nintzen, zerbatzen, amonarriz, koma, ta, endika. Baina hori azan, Sabinean hori da, eta mesazpi urte, eta orduan, Enrique kakin. Baina orduan, de repente, kontatzen zen, badola euskaltzen bat, Enrique izenekoa. Enrique, eta horren batzen zen, inguruko baserritarrek ere, Enrique, ondara du, ondara, Enrique, Don Jontxo, Enrique. Eta orduan, izen aldatzean.
Juzgadura, entonces, aizu bida, izen aldatu, ¿cómo? Mira, que quiero cambiar el nombre y poner en euskera. ¿Cómo es Enrique? ¿Cómo vas a poner? Enrique, vaya tontería, ¿no? Pues eso a ti no te importa que pongamos Enrique, no jarri nun Enrique. Eta Enrique zeukan karneta jaso eta handik hilabetean, Euskaltzaindiak erabakizun, ez zela Enrique, baizik eta Henrique. Baina ya está, ya no utzi non esan aldez. Nila Enrique putingo dugu, a ber, goatze zeaten kanta batetaz. Azte zan gutxi hori borrala. Pra pa Olata, txiskola pasa, txiskola. Hasiera potente baten historia izan zen, eta gira poza ematen didala, oraindik ere kalean batzuk, txiskola pasa, eta zo. Baina zuek ezen duten hori ikusi, gaztegiak zate jau, baina txen kantatzen zen. Eta hau bai izan zen, pues, momento emozionante bat bizitzan, ez? Hau kantzita, eta... Terrible. Bai, ez ez Jontxo, pues, bea, suerte hau izan dugu. Eta entzen sorti. Korrikaren azpi kilometroa bizitzen. Bai, eta gainera emozio handiko momentu bat sentitzen dezulako, sentitzen batzutan hori, gauza handiak dira, beste batzutan txikiak, kasu honetan handia izan. Hemen jartzen duena, Sagardo, Corazón de Jesús. Hau sartzen dute Lurdesen. Behin kumila turra, lau bat zuen, koliko zatzen turraren etapa ikustea, burutze zen. Guazen, baina itzekia zen, guazen geho Lurdesen. Eta belik ginean bueltaka, eta azkenian, ostras, hor daude kajak. Eta sartu egian, eta bonjour, eta buzaren Sacré-Cœur de Jésus, oui, mais en espagnol. Ah, el Sagrado Corazón, sí, Sagrado. Eta duen, bai, eta ero iriki gendun, ze pentsatu, Sagardoa ez da izango, Eta ez da Sagardoa, Dia, gauzuik intzensua eta, eta hemen ere Sagardo dago, Eta hau daukat, etxeak dakat jarretan, apal batian, itzulpen guztien zaindari,